Kirby and the Amazing Mirror salbuespen txatar daiteke Kirby bideoeko nagusien artean. Normalean mailaka banatuta dauden plataforma generoko bideoeko konbentzionalak dira. Game Boy Advance bideokontsolan argitratutako bideoeko honek, baina, formula hori aldatzen du, Metroidvania generotik elementuak hartuz. Hala ere, esango nuke, Kirby and the Amazing Mirror erdibidean geratzen dela. Eta nire ustez horrek arazo batzuk sortzen ditu, batez ere Metroidvania generora hurbildu nahi denean. 2004an argitaratu zen, esan dudan bezala Game Boy Advance bideokontsola eramangarrian. Hori bai, nik Nintendo Switch Online zerbitzuak eskaintzen duen bertsioan jolastu dut. Bitxikeria bezala, Hall Laboratorik Kirby bideojokoak garatzen dituen enpresa nagusiak, parte hartze txikia eduki zuen Kirby and the Amazing Mirror bideojokoan. Garapenaz, Flagship, Capcomen enpresa subsidiarioa izan zena, eta Dimps deitutako enpresak arduratu ziren. Bideojoko honek 2002an kontsola berberan argitratutako Kirby Nightmare in Dreamland bideojokoaren estilo bisual koloretsua eta laia nahiz mekanika berdinak hartzen ditu. Kirbyk lortu dezakeen botere asko berrerabiltzen dituzte, baina botere berriak ere badaude. Horrez gain, etsai eta azken nagusi asko ere berriak dira, baina esan dudan bezala aldaketa nabariena egituran dago. Linealtasuna galtzen da, esplorazioa eta mailen arteko navigazioa nabarmenduz. Bideojokoa pretentzio handirik gabe hasten da, kolore gabeko metanekt batek Kirby lau Kirbytan banatzen du. Tutorial bezala funtzionatzen duen maila batetik igaro ondoren, bi metanekt daudela jakingo dugu, eta kolore gabekoak erreala izpilu baten barruan sartzen du. Beraz salbatzeko, izpiluaren 9 zatiak aurkitu beharko ditugu. Hasiera simple honekin eta gehiagorik erakutsi ez da saldu gabe, 9 zati horiek lortzera abiatu beharko gara. Hasierako mailak Kirbyren mugimenduak ikasteko balio bazuen, maila honek bideojokoaren egitura atzemateko balio du. Izpilu ezberdinek leku eta maila anitzetara eramaten dutela ikasiko dugu, eta horrez gain, mapa lortu beharko dugula konturatuko gara. Ez baita goiadanik bideojokoan sartuta. Era nahiko egokian planteatuta dagoen hasiera hau laster korapilatuko da. Metroidvanietan gertatzen den bezala, zenbat eta gehiago esploratu, navigazioa gehiago zailduko da. Baina, Metroidvanietan ez bezala, Kirbyk ez ditu abilezia iraunkorrak lortuko. Zenbait gune igaro ahal izateko, abilezia edo botere zehatzak lortu beharko ditugu. Hauek etsaiak zurgatuz eskuratuko ditugu, Kirby klasikoetan bezala. Gauza da, Kirbyk soilik abilezia bat eduki dezakeela, eta gainera kolpe batekin abilezia gal dezake. Naiz eta berriro zurga daitekeen, kontuz ibili beharko gara, boterea segundo batzuk igarostean desagertzen delako. Leku zehatz batzuetatik jarraitzeko, abilezia zehatz bat behar dugunean, normalean abilezia hori duen etsaia hurbil izango dugu, baina hau ez da beti gertatzen, eta botere horren bilaketa zaildu egingo da. Dinamika honek Metroidvania generoarekiko aldentzen du. Metroidvanietan lortzen diren botere edo trebesia berriak iraunkorrak dira, eta hauek bide berriak irekitzea ahalbidetzen dizkigute. Baina esan dudan bezala, bideojoko honetan ez da hau gertatzen, eta trebesia berriak lortzeko zirrara galtzen da. Hala ere, esplorazioa neurri batean altxorren bilaketen bitartez bultzatzen da, naiz eta orain azalduko dudan bezala ez den oso eraginkorra. Kirby and the Amazing Mirror bideojokoan zehar, altxorretan lortzen diren objektu baliagarrienak mapak eta bihotzak dira. Azken hauek Kirbyren bizitza handitzen dutenak. Beste altxorretan bizitza berreskuratzea albiduko digun janari edo soinu naiz musika pistak lortzen dira. Esango nuke objektu hauen baliagarritasun ezak neurri batean esplorazioak kaltetzen duela. Jokalariak ez baitu altxor hauek irekitzeko motivazioa izango. Honekin batera, Metroidvanietatik desberdintzen duen beste ezaugarri bat mailen edo lekuen lotura da. Ikus dezakezuen bezala, izpilu bakoitzak Kirby leku zehatz batera eramaten du. Honek tontakeria dirudi, baina nire ustez, lotura zuzenik ez izateak, mailak interkonektatuta daudelaren sentipena galtzea eragiten du. Ez da horren organikoa sentitzen. Esango nuke horrek nahasmen apur bat sor dezakeela, eta mapari ez dio gehiagirik laguntzen. Baina lehenengo menuan aurkitzen saiatu beharko gara, ze bideojokoak ez du inoiz mapa bat dagoela adierazten. Eta pausa eginez, hau da agertuko den lehenengo gauza. Naiz eta izkina honetan argi jarri select botoia sakatuz pantaila salda daitekeela, lehenik eta behin hau jartzea maparen beharrean, ez da nire ustez oso intuitiboa. Onartu behar dut maparen menua aurkitzea apur bat kostatu zitzaidala. Behin mapa aurkitzean, aipatu dudan lotura falta mapa ikusiz argiako nabaritzen da. Leku bakoitza lauki batek irudikatzen du, eta lerroek leku horretara heltzeko edo irtetzeko dauden izpiluak naiz norabideak erakusten dituzte. Hala eta guztiz ere, lauki bakoitzean ez da izpiluen lokalizazioa ematen, eta izpilu baten norabidea guk ondorioztatu beharko du, maila zehatz batean kokatzen den lekuaren arabera.
kontuz ibili beharko gara sarbide batzuk norabide bakarrekoak direlako. Hau da, norabide bakarreko ispiluetan, beste lekuan agertzean, ez da ispilurik egongo, eta ezingo gara aurreko mailara bueltatu. Maparekin jarraituz, ikusi daitekeenez, bi lauki mota daude, eta tamaiarengatik bakarrik ezberdintzen dira. Handiagoak diren laukiek lokalizazio garrantzitsuenak markatzen dituzte. Azken nagusiak, bonus mailak eta eremuak lotzeko gelak. Atzeman daiteke azken nagusien kokapenetan lortu behar diren ispiluaren zatiak daudela. Bonus mailak, aldiz, ez dira oso baliagarriak. Gehien bat bizitzak lortzeko balio dute, baina trebetasun apur bat izatekotan ez ditugu bizitza gehiegi beharko. Bideojoko hau, jirbizagako beste bideojokoak bezala, nahiko erraza delako. Azkenik, eremuak lotzeko gela hauek navigazioa erraztuko digute. Etengailu handi hauek aktibatzean eremuen artean loturak sortzen joango dira, guztiak gela nagusiarekin lotuz. Gela nagusi honetatik edozein eremutara joan gaitezke. Baina hori baino lehen, aipatutako gelak aurkitu eta hauetan dauden etengailua aktibatu beharko du. Era honetan, eremu ezberdinetara eramango gaituzten ispilu berriak agertzen joango dira. Hala eta guztiz ere, jadanik suposatu duzuen bezala, maila guzti hauek lauki berberagatik irudikatuta egoteak nahasketa sor dezake. Edo behintzat, zailagoa izango da gure kokapena momentu orotan identifikatzea. Lagungarria izan daiteke eremuak zenbakika izendatuta egotea, baina mapan bizualki eremu guztiek errepresentazio berdina dute. Agian gogorregia izaten ari naiz, eta agian arazoan nire pazientzia izan da. Mapa neurri batean baliagarria dela onartu behar dut, eta esan beharra dut ere, naiz eta eremu baten mapa ez aurkitu bere lokalizazioa markatzen dela. Hori bai, ara heltzeko, norabidea gure kabuz aurkitu beharko dugu. Hala ere, esan dudan bezala, maparen diseinua eta interkonexio falta honek ez dio navigazioaren jarriakortasunari mesede egiten. Horrez gain, naiz eta eremu bakoitza tematikoki erargian desberdin du, ez dago inolako koherentziarik. Eta hau ez du zertan arazo bat izan behar. Plataforma generoko bideoiko gehienek diseinuan jartzen dute garrantzia, ez munduaren sinesgarritasunean. Baina Metroidvaniara gehiago hurbiltzen direnak, oreka bat bilatzen saiatzen dira. Ez guztiak, noski, eta ez da ez da Kirbyren kasua. Baien funtzioa dibertsioa eta erronka bat jartzea da, ez giroaren bitartez historio bat kontatzea. Eta honek ez du zertan arazo bat izan behar. Gainera, Kirby saga duen tonuarekin koherentea da, baina Metroidvaniara egiten dituen hurbilketa guzti hauek kontuan hartu behar dira. Metroidvania batean navigazioa organikoa eta neurri batean arina izan behar da. Noski, ez guztietan, baina nire ustez Kirbyren bideojoko batek arintasuna hau eskatzen du. Eta bai, arina da, baina jarriakortasuna eragozten duen erabaki batzuk daude. Aipatutako lotura ezaz gain, etxaien berragertzeek navigazioa ere kaltetzen dute. Apur bat aldentzean, gainditutako etxaiak berriro agertuko dira. Alde batetik, logikoa dirudi, etxaiek dituzten abiesiak aprobetsatu joan beharko garelako. Baina, ala egitea, agian gehiegizkoa da. Zentzu gehiago izango luke, etxaiak maia saldatzean berriro agertuko balira. Horrekin batera, minibosak, abolagoak diren azken nagusiak, berragertuko dira ere. Eta leku batzuetatik igarotzea, gogaitasun apur bat sortu dezake. Kooperatiboak hau apur bat konpontzen du. Jokalari bakoitza, lau gehienez, edozein mailara joan daitekelako. Hau da, bideojokoak ez du batera joatea behartzen. Eta bakoitzak eremuen leku ezberdinetan gauza ezberdinak egiten joan ahal dira. Horrek navigazioa errazten du. Jokalari gehiagorekin bide edo altxor berriak aurkitzea eta irekitzea errazagoa delako. Eta noski, etxaiak naiz azken nagusiak gainditzea. Kirby and the Amazing Mirror lau jokalarekin jokatzeko modua ezarri zuen Kirby sagaren lehenengo bideojokoa izan zen. Eta agian horregatik esperientzia hau bizitzeko eragokiena kooperatiboan jolastea da. Hasieratik ikus daiteke bideojoko hau kooperatibora zuzenduta zegoela. Ez da The Legend of Zelda Four Swords bideojokoaren mailara heltzen, han kooperatiboa ezinbestekoa zelako, baina asmoa hau igartzen da. Eta horregatik agian, Metroidvania antzeko egitura hau izatea erabaki zuten. Maila linealak dituen Kirby bat kooperatibora zuzentzeak, behar bada, bideojokoa errazegia bilakatuko luke. Aipatzekoa da ere, nahiz eta bakarrik jolastu, beste hiru Kirbyak bideojokoak maneiatuko dituela. Ez dira desagertuko, kooperazioaren sentsazio apur bat mantenduz. Laguntza behar dugunean, deitu ahal izango diegu, baina bakarrik maila batean geratuko dira. Bideojoko saga guztiek euren konbentzioak dituzte. Sagaren barruan dauden bideojoko guztietan antzeko egiturak, sistemak eta mekanikak mantentzen dituzte. Horregatik askotan iraganean funtzionatu duen formula saldentzia erabaki zaila izaten da. Badaude kasu asko. Batzuetan porrot bat suposatu dute, baina beste batzuetan arrakastatsuak izan dira. Konbentzio berriak sortuz. Nire ustez, Kirby and the Amazing Mirror bideojokoa neurri batean hau egiten saiatu zuen. Kirbyren formulari buelta bat ematea. Eta nire ikuspuntutik, naiz eta emaitza izan guztiz gogobetegarria izan, horrek aintzatespena merezi du.